Kaixo Doriozola, zorionak garaiek gaurko lasterketan, urdinainen beste garaipen bat zuretzat, denboraldia ondo dijoa. Eskerrik asko, egia esan uste baino asko hobeto dijoa denboraldia, eta asteburuko sentsazioekin oso gustoa. Hasieratik ikusi zaitu lasterketa buruan, hasieratik, irteeratik, eta inorrek ez du lortu zuri aurre egitea. Zirkuitua oso azkarra zeon, eta orduan saiatu nahi nuen hasieratik fuerte ateatzen, eta hasieratik distantzia ateatzen juten izan segundu batzuk txikira, eta bueltak itzulia pasara hoi ahonditzen junaiz, tarte ahonditzen, eta orduan gehoia bukaeran ja mantentzea. Zurekin batera protagonista hotza. Nik baitak izan eta pasa, eta onda momentu bat gaizki pasatzen ninjoala lasterketan geho lortu bet ja beron sartzea, baina gaur egia esan hotza ikaragarria. Zorionak. Eskerrik asko.